aldiz, elkartu gara gaur hemen, erronka honi heltzeko, oraingo honetan gainera Euskaraldiarekin bat eginez. Zuetako batzuk hau bizi zarete, beste batzuk belarri prest, eta oraindik bidean zaudeten batzuk ere bat zaudete. Txapa, paparrean, jarrite bilegara azken 10 egunetan. Bakoitzak bere ariketa pertsonala egin du, helburu sozial bat lortzeko bidean. Eta orain, hausnarketa garaia dator. Gure ohiturak errotik aldatzeko, gai garen hausnartzeko garaia da. Baina aldi berean, ariketa garaiak aurrera jarraitzen du. Ezin baitugu 2 urtean behingo 11 eguneko anekdota moduan utzi gure ahoak eta belarriak astintzea. 11 egunez egiteko gai garena, beste 354 egunetan ere egiteko gai garela erakusteko garaia da. Duela 2 urte, Euskaldunduei gure eskerrik beroena erakutsi genizuen. Zuetako batzuek hau bizi izatea lortu duzue urte osoan zehar, beste batzuk belarri prest bikainak zarete. Txandreak, Iruñak eta Nafarroak urtez luze daramatzate euskalduntze prozesuan. Eta bidean, hau bizi gai eta belarri prest gai asko sortu dira. Gai diren horiek nahi izatea hori xedagakoa. Inorketzuen esan erraza izanen zenik. Asko egin da, baina asko dugu egiteke. Esaldi eder batek dioen bezala, kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Eta horregatik gaude gaur hemen. Pozgarria da, erronka hau berriz beteko dugula jakitea. Baina utziazue, esaldi hori moldatzen. Erabiltzen den hizkuntza ez da inoiz hilko. Eta kantatzen duen herri hori bera da, hizkuntza erabili behar duena. Beraz, astin dezagun mila kantutik haratago ere. Belarri prestoi, dei bat. Oso garrantzitsuak zarete, behar zaituztegu. Eta asko dugu zuen gandik ikasteko. Entzunen duen belarririk gabe, ez dago arituko dena hori. Onar eta normaliza ditzagun elkarrizketa elebidunak. Posible dira, ez dira utopia bat. Eta askotan, guk uste baino belarri gehiago zaudete entzuteko eta zeuen modura erantzuteko prest. Adierazi beldurri gabe, euskaldunak zaretela, euskara ulertzen duzuela, euskara zuen eguneroko ogia izan dadin nahi duzuela. Eta beste txapa daramagunok izan gaitezen benetako bizi, eta ez hau bero. Txapak indarra eta babesa eman ditzake, baina txapak ez du esanen gu euskaldunak garenik. Gure hitzak eta ekintzak dira gure autuari zentzua emanen diotenak. Anaiarrebak, anaiarrebekin, bikotekidearekin, gurasoekin, lagunekin, kuadriarekin. 11 aukera ditugu gure hizkuntza ohiturak astintzeko. Eta bukatzeko erakundeei mezu bat. Bada zerbait horrelako ekintza bat babestea, baina ez da aski. Asmoan baitago gakoa. Egin ezazue benetan apustu euskaragatik. Izan dadia zuen helburu eta ez zuen estrategia. Txapa paparrean jarri eta argazki bat ateratzea baino zerbait gehiago eskatzen dizue herriak. Erabakiak nahi ditugu, legeak, inbertsioak, eskubideak, euskara erdigunean jarriko dutenak. Euskaraz lasai aritzeko benetako arigune seguruak. Eta gaurko netara itzuliz, ezin aipatu gabe utzi, ekitaldia aurrera eramateko laguntza eman diguten elkarte eta erakunde euskaltzale guztiak. Ika eta Eka euskaltegiak, Berria, Txalaparta argitaletxea, Izarra, Euskal Herria Irratia, Peña, Zaldiko, Handiko eta Euskaraldiaren antolatzaile nagusia den Taupa. Eta nola ez, eskerrik beroenak urte osoan zehar sukaldeko lanean dabiltzan horiei. Gutxik asko egin dezaketela erakusten dutenei. Esan bezala, ez 11 orduz bakarrik, ez 11 egunez bakarrik eta ez 11 kantu soilik. Erakutsi dezagun 11 zenbaki bat baina gehiago dela eta bizi gaitezen euskaraz, bizi gaitezen kantari.